Ozkaiko jogur bakartia. Data begiratuta ematen du ez dagoela jateko moduan. Baina behin probatuta, itxura eta zapora ederra ditu. Nola da posible hori? Produktuetan aurkitzen ditugun datek ez dute beti berdina adierazten. Ez da gauza bera, iraungitze data edo lehentasunezko kontsumo data. Eta nahasmen honen erruz, Europan ia 9 milioi tona janari botatzen da urtero. Beraz, komeni zaigu bakoitzaren esanahia ondo ezagutzea. Iraungitze datak argitzen digu noiz arte den seguru elikagai bat jatea. Aldiz, lehentasunezko kontsumo datak adierazten diguna da, elikagai batek noiz arte mantenduko dituen bere ezaugarri guztiak. Hori bai, zalantza baduzu, fida zaitez instintuaz.